Etorri Gamer Auntzira! Gamer Auntxiak Euskal Bideojokozaleen elkarteak Naiz Irratiarentzat egindako irratsaioa. Eroso jarri, hartu agintea eta prestatu abiatzeko. Ongi etorri Game Berauntziaren 6. denboraldiko 11. atalera, eta ez zaitezten galdu danera irratsaioko 147. atalera iritsita gare. Astero Game Berauntziaren Twitch kanalian, astelehenetan 5:30 egoten ga, eta gero asteartetan F M-an, Naiz Irratian, gauerdiko 12etan, emititzen dugu. Emititzen da saio hau. Gero, noski, podcastero bideo bezala ikusteko aukera izango duzue, iVoox, PeerTube, YouTube eta bestelako plataforma ezagunenetan. Game Erauntzia euskal bideojokozaleen komunitatea gara eta gameerauntzia punto eus webgunean, aurkitzeko aukera izango duzue, berari buruzko informazio dana. Animatu eta begirada bat emon. Ni Damian Madinabeitia naiz eta nirekin die Aritz Odriozola eta Lander Unzueta betiko moduan aupa zuek. Aupa. Arratsaldeon, Arratsaldeon. bai. Bueno, gaur badaukagu Bai. gauzetxuek ez, igual, albiste Hori da. gisa hasi aurretik, beste albiste txiki pare bat komentatako dugu. Bueno, pare bat eduki dugu, baina bat agertu date oraintxe momentuen. Berez egon garela, ez, zurrumurruek entzuten, baina Xboxek astion partner preview aurkezpena egingo du. Antza danez, ostegun honetan ikusteko aukera egongo da arratsaldeko 7etan. Eta, joku batzuk iragarri daude bai, James Bonden zero zero zazpi First Light agertuko bertatik, Tides of Annihilation, Reanimal, orduan, bueno, moten deu ez dala euren bideojokuena izango, partner preview izan da ez, beste hirugarrenan estudioan jokuek ikusteko aukerioko dugula moten deu, baina, jarraitu beharko da, ia ze gauza interesgarri dagoen. Bai, ze Bai. gogoratzen dutenez, niri hori, zero zero zazpin, gameplaya eta, bueno, ikusi ginuan, bideoak, nahiko gustora lagan joan, eta, a ber, jarraipena egiteko gogoa daukat. Bai, ia horrek errendimendu akatsak eta zuzendu esan apurtxu bet, edo Xbox Series izan, ze, esen ez du pentsa gure bezala ibikoan, ia zelan dabilen, baina bai. Aurrera egin, beste albiste apur bat kezkagarritxu daukagu Ubisoften aldetik. Pasa den hastien finantza emaitzen bileri eduki bien, inbertsoriegaz, eta antza denez, bileri hasi baino 15 minutxo arinau atzera botatie erabaki bien. Nahiko erabaki hori, kezkagarri ze, bitxi ze, ez da halakorik emoten, normalien. Ez bada, bueno, arazo potoren matatzien. Egize da Ubisoftetik esan dabela ez dala ezer pasetan, gauzak, ez espekuletako eta ez dakit zer dala berez. Baina, claro, zurrumurru danak, salte dabe, eta bueno, ondoriz horiek edo, aukerarik handiena nabarmenena da beste enpresa batek erosteko aukeri egongo dala. Eta hortik zelan ez, Tencent, badakigule aspalditxik, dabilela Ubisoften atzetik. Uste dut ontxe momentuen enpresen ehuneko 15, dekolak ziniotan. Eta ganera, Guillemot anaisekaz be eduki dabe beste elkarlanen bat, beste estudio bat sortzeko bidie sortu dabe, hortik, Ubisoften, Assassin's Creed eta beste frankizia ezagunek horra eruteko, azpi estudio horretara eroateko. Orduen, aukerarik, normalena edo, behintzat esango dugu, aukerarik handiena horrek dekoten jentek erostinak, claro, beste enpresa batzuk begon leik ez, edo hori baino okerrau, igual Ubisofteri diru danak sosak bukatu dakoz eta arazo larrizekaz dabilatzien. Ez dakigu, suposatzen dugu ez dugula askorik itxaron beharko jakiteko ze pase dan honegaz, baina behintzat badinotxu bet, osea, holako, lehenengo bidera holako zer entzuten dutena bideo joko munduen behintzat. Gainera, Lander, irakurri dut, ez dakit egia asko izango da, baina Ubisoftek burtsa kotizatzen du eta akzioak erostea blokeatu dula holako zerbait irakurri nun. Bai, izango nuke bai, izan bai? Ez justu halako gauzetan aditu inondik inora bez, baina izan leike bai, bai, bai. Hor, izan laizke esaten duzuna, salmenta posible badator eta hortaz igual akzioak blokeatu dituzte, ez daien revoluziorik egon, edo haian jende batek aprobetxatu dezake akzioak saltzeko edo, erosteko, eta azken finean enpresaren balorea aldatzen duzu. Normalen erosketa bat egiten duzuna enpresa holako batena burtsako akzioen prezioan asko oinarritzen da, hortaz, igual ez dute nahi revoluzio handirik egotea. Baina, bueno, kuriosoa, desde luego, a ber, itxura ona ez dauka, bat ere, baino, Aspaldidatik esaten ari ginen Ubisoft dabilela alde batera eta bestera bandazoak ematen, eta bueno, enegarrena da, eta ja, ematen du ja pelikula honei amaiera iristea datorrela. Bai. Ba, hola baldin bada pena handia eramango dugu, ez? Noizian behin beti harribitxiak etara izan ditu Ubisoftek, eta badakizu ze pasatzen dan, enpresa handi batek hartzen dabenean normalian ez da hobera joaten. Behintzat, azkenaldiko esperientzia, ez? Uste dute hori izan dela. Ez da bela salbatzen estudioa, baizik eta asko jota, eske ez dakit. Berregituratu, ez? Hartu. Bai, berregituratu eta azkenean desagertu egiten da, diluitzen da. Hori da. Eta, langile bai. kanpora, bai, hori da, hori izaten da azkenien, azkenaldiko joeri hori izen da, eta honegaz ben nik uste dut hori pasezkero Tencentek edo beste batek erosizkero antzeko ikusko gendule. Azkenien langileen kalterako hori dala okerrena. Bai, langileak, industria, bideojoko zaleak, nik uste dut danai, ez? Emoten dutzala egurra eta ez da bate ona. Eta bukatzeko, albistegi hasi aurretik beste gauzatxo komentatu gurenan, ez? Aurreko saiotan esan gentzuen, aipatu gentzuen Jokoteknia bideojokoen euskal jardunaldi zen 8. edizioa ospatu gendun joan dan larun batien Bilboko Euskararen etxean. Eta azken finen, hiru hitzaldi eduki genduzen, mahai ingurue, Digipeneko, Harrobiako eta Tartakako ikasliekaz, nahiko giro politxin hil ginen, betiko lez, bideojoko zaliek elkar ezagutuz, adituen hitzaldizek jarraitzeko aukeriegaz. Baina gehien bat aipatu gure nebana zan, honegaz danagaz batera, Jokoteknian bigarren liburuzkie be argitaratu dugula. 2021eko, 2022ko eta 2023ko hitzaldizek batzen dabezan liburu dutxu txikitze da. Eta bueno, paperezko edizioan, kaleratu dugu, argitaratu dugu, laster Bizkaiko udal liburutegi danatan egongo da, hortik aurrera Euskal Herritzik hedatzeko asmoa badekogu. Baina, ontxe momentun irakurri nahi baduzue be, jokoteknia puntu eus edo gamerauntza puntu eus webguneetan, EPUB edo PDF bertsio digitala jaisteko eta irakurtzeko aukera edukiko zue doan, orduen, pasi bertatik eta benetan, merezi du, hitzaldi oso interesgarri dauz, eta egin dugun lan horreri be apur bete beste balizio bat emoteko balizio dozku liburu honek. Bai, interesgarria. Eskutan izan genuen. Hiru urteetako, bueno, hiru jokoteknia segiduen laburpena dago. Bigarren liburua da horrela ateratzen duguna. Eta nik uste dut oso interesantea, beti hitzaldi ezberdina daude, gai pila bat daude, jorratuta liburu horretan. Eta bueno, jokoteknian bertan komentatu genuen, pasaden asteukaran, kriston lana egin da, liburu hori ateratzeko. Bereziki igual bi izen esan behar badia Itziar Zorraquin eta Lander dia. Beraz, bi hoi eskerrak eman, liburu hori ateratzeko, eta bueno, esan duzuna, Bizkaiko liburutegitan fisikoa egongo da, saiatuko gea gu beste, Bizkaiaz dian beste lurraldetako liburutegira kopia bat ematen fisikoa, eta bueno, kasurik txarrenean ez bazute lortzen fisikoa, bertsio digitala euskatzen Landerrek esan bezala. Beraz, gomendagarria liburua. Oso ondo, bai. Bai. Esan. Zuri uste dut sarrera egiten, hobeto. Bale, ez, pixka bat, ez da spoiler, baina gaur jorratuko ditugun gaiak, be, komentau nitxoan, baita lore batzuk bota, liburu horregaitxik, badauka gogoa, bat, eskuartean izateko, eta hori, ez galdu aukerarik, begiratzeko PDF hori, aurretik, ze, oso txukuna da. Eta hori, gaurko gaiak potentea diela, esan behar daukat. Ingo dugu Valve, ez, handiaren, inguruan berba ingo dugu, baita, bueno, Elden Ring be, hemen, zaletasun handia dagona, eta gero be, Red Dead Redemptioni buruz hitz egingo dugu. Orduan, bueno, badauzkagu gai batzuk, gainera nik uste dut, badagola hemen, zirraratxo bat gai hauekin, eta hasteko gogotan. Así que nere gaitik, kareta. Aritzek esango dau, bera da Bai. tremollista, teknikaria, baina. Hala, kareta aurrera. Albisteak! Atal honetan, bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu. Aurreko astien aurreratu gentzuen, Valvek iragarpenak zozer euko bala, ez, zozer dekola esku artien. Eta bueno, Steam bideojokoen plataformako hardware sorta barrize aurkeztu dozku azkenien. Hiru gailu dire guztira. Alde batetik dekogu GameCube, edo Steam Machine barriz izango zana, Steam Frame dekogu ze bai, eta bukatzeko Steam Controllerra. Hiru gailu nahiko interesgarri, nahiko berezi, eta nik uste dut bakoitzan ezaugarrizetan sakontzie eta honek ezagutzie, ba, merezi dabela, ezta? Aurreikusitakoa izan da, esan dugu moduen, ze ja filtre ziren aspalditzik entzuten izan genduen, honen inguruen, filtrazioen arabera bi gailu egongo ziren, ba, azkenen hiru ezagutu dugu, orduen ezusteko ederra izan da egiz esan, espero gendune baino gehiago iragarri dabe, eta tartien, ba, informazio asko itxi dozkue, bai Valvetik, bai einbien eduki sortzaileekaz eta batera einbien, ba, prentsa lan guztizen aldetik, hor ikusi dugu, ez, ba, batez be PC-en munduko, ez, eduki sortzaile asko, Valven Seattleko bulegoa bisitatzen, gai honek probetako, euren iritziek emoteko, bideo pila dekogu, irudi pila dekogu, ez da izen iragarpen sinple bat, bideo bategaz eta listo, ez, probetako aukeri eduki dabe, orduen informazio asko dekogu honen inguruen. Eta goazen lehenengo gailuegaz, Steam Machine PC bada, besterik barik, ez? Kontsola formie hartzen daben ordenagailu baten aurrin gauz. Ta, egiz da, niri asko gusti jate, erreskate dabela, ez, 2015en, orain dela 10 urte, ba, merkaturatu bien gailu sortien izen berbera, aspaldidanik estrene ziren Steam Machine batzuk, ez bien arrakasta handirik eukin, baina oraingoan, ba, horri buelta bat emotera datoz, bai. Barkatu, Lander, eta beti, badakizu, beti bere oztopatzen, sartzen, bidetxua, baina askotan komentatu izan dugu, ez? Beti amestu izan dugu, batez be Steam Deck haue agertu zanetik, zuri be askotan entzun dutut honi buruz, hitz egiten, eta Steam Machina, ez? Esaten ginen, oin bai, fallatu zeban orduan, baina oin funtzionatuko leuke. Oin daukagun Protonekin eta Steam Deckerako egin daben guztiakin, oin, momentu ona izango zan, ez? Beti genden esaten, eta ara. Hori da, nik uste dut hortik jo dabila, Valvekoak horregatik dinot izenak errepikatzen ez, erreskate diena, politzia dela, ze, oraingoan da, hori, ez da adierazten dabiz, hau bai, honegaz bai asmatu dugu eta barriro dakargu, bai ikesi dugun danagaz, ez, esango dugu. Steam Machine, holako kubo formidekon gailu txiki be da, askoke, bueno, deskribatu daben moduen, da Xbox Series isa bat erdi txiki behitxe, gitxi gora bera, ez? Halako zer dala, pentsa eginke. Ba, bueno, nahiko dimentsio txikitsu dekoz, PC bada esan dugu moduen, Steam OS erabiltzen dugu, Steam OS sistema eragile, Steam Deckan moduen. Ba, oin artien preste dabezan eta lortu dabezan ezaugarri guztizek aprobetxetako, asmoagaz. Eta orduan azken finen, ba, ez dabie eurreko Steam Machine honekaz, hartu bien bide berbera jarraitzuko. Gogoratu behar dugu 2015en berez hartu bien aiz ezala halako elkarlan bat, ba, Alienware, Asus eta bestelako fabrikatzaileekaz, ba, eurek sortzeko, tamaina txikiko PC batzuk eta Valvegaz elkarlanien, ba, Steam OS-egaz kaleratzeko. Oraingo honetan ez da halako ezer pase, Steam Deckagaz egin daben moduen, Valven berak fabrikeniko, ez, beste fabrikatzaile batzukaz bai, beste fabrikatzaile batzun osagai edeki ez, baina Valvek merkaturatutako gailu be da Steam Machine barriz, eh? Eta orduen, egize da ez dugule benchmark edo errendimendu probarik, ikusi berez, bai egon dire joku batzuk holan fondoan funtzionamenduen, eta apur bet, zehaztapen ofizialak be zerrendatu dabez, ontxe errepaseko duguz. Baina orokorrien, ba, ez dakigu benetako injerra zer nolakoa dan. Apur bet holan garetik pasetiarren zer nolako, zehaztapena deko zen, CPU aldetik AMD Zen 4 bat dekogu, GPU AMD RDNA 3 bat izango da, 48 kugaz, bueno, frekuentzi eta bar honedanak gure webgunin, aurkituko duzu ez. Baina aipatu dugun ez dau berez, adierazgarririk jakitzeko zer nolako potentzia edukiko daben. Valvetik esan dozkue, 6 Steam Deck batuz gero lortuko litzatekeen, ba, errendimendu berbera erakusteko gai dela Steam Machine hau. Eta ikusitxe gitxi gora bera zer nolako GPU dekon, eta bar, ba, bueno, jente, ja adituek hasi dire bueltak emoten, pentsetan ja zer nolako benetako errendimendu aldaben eukin. Eta kokatzen dabe gitxi gora bera, A M D-n R isa 7400, 7600 txartel grafikoan, ba, parien, ez horrek eskainiko bien, errendimenduegaz lotzen dabe Steam Machine hau. Apur bet, parekide edo ezagun hauetara pasezkero, ba, Nvidian R T isa 3060, 4060 txartelan artien kokatuko zan. Eta kontsolari begire jarrizkero, ba, aipatzen da PlayStation 5 eta Xbox Series izan antzeko injerra hauko biela, igual ez ala horren besteraino helduko, apur bet beti geratuko zela, baina holako zozer, lortuko bala Steam Machine honek. Bai aipatzen da behin da barriro. Bai, ez da txarra, eh? Nere ustez, eh? Gehiago izango da prezioan arabera, eh? Baina hori da, bai. Nahiko errendimentua txukuna izan leike. Ikusiko dugu, egia ba. Hori da, horretan gero sakonduko apurre prezioan eta baina bai aipatzen da behin da barriro ahal dabelakin muga potente bat, batzuentzako ez da horren besterako, beste batzuk esan da, jo, holan ezin leike. Baina VRAM aldetik 8 gigakoa izango zan Steam Machine hau. Orduen, egitxe da 16 giga VRAM gaur egun astakeri badala, ez duzule benetan ezertarako erabiliko. Baina igual 8 motz geratu leikela, ez, aipatzen dabe askok, ikusko dugu, gero 12ko tarjeta grafiko asko bada ere, 11, 12. Bai, hori da. Hori da. Ba, aldetik bai esaten dabe, ba, promoa itxerakoan, 4K 60 FPS errendimendue, FSR eskalatze teknologizeri esker, claro, hori ja jokuen arabera da, joku askok laukan edozein, ez, arazorik parik mugitzeko gai izango dire, beste batzuk, ba, igual ez horren beste. Ba, horre ikusi beharko da, adibidez, Indiana Jones datozte burure, ez, ba, azkena, ray tracingegaz da funtzionatzen dabela. Dinonez Valvetik, gaur egungo edozein joku mugitzeko gai izango da Steam Machine. Sineste dut, eh? Baina ia zer nolako errendimenduagaz, ia zer nolako arazoakaz. 4K 60 FPS gaur egungo jolas guztiak, bon, nik ez da sinisten. Ez, FSR. Ez, hori da FSR gaz, hori da, bai. Ba, ez, F S R-ekin ez da sinisten, eh? Hardware hobeagoa daukan ordenagailua daukat eta Flight Simulator ez dijoa 4K 60 F P S-etan. Hortaz, bueno, ba. Ez da sinisten, eta FSR erabiltzen dut, eh? Hortaz Hori ja sartuko gara, OTP eta dauzen jokuetan, ez? Esango dugu, bestela ja horre zuloa zabaltzen dugu da azkara hortik urtetan, ez? Esan nahi ditut, azken finen, jo, osea, realistak izan da, ba, joku hau ondo optimizatuta dau, eta, Steam Machinek guztiz aprobetxetan deu, claro, ja sartzen gara Flight Simulatorren, da diozu, buf, bai, a ber, akatsan eta gaur egungo Crysis da praktikamente Flight Simulator, hortaz hori kenduta bai. Bestela lortu ditzaken, ez dakit, igual jolasen batzuk oraindik esango nuke igual ezingo ditula lortu, baino gehiengoa 80%, 90% igual segurazki mugitu ahalko ditu, edo esperantza ematen dit mugitu ahalko ditula. Baita ere ikusi beharko da F S R-en ze bertsio sartzen duten. Ze ez da berdina, FSR 3, ze 4 salto handia espero dena etortzeko, hortaz. 3 izen beharko da, ze RDNA 3, txartel grafiko dago lez, berez esan izango gai mugitzeko. Bai badauze, egin leike FSR 4 txartel grafiko zarra hauetan mugitu leike, baina ez teu guztiz, ez estaz guztiz prest, eta orduen errendimendu aldetik hor kolpe gogorra jasotzen da. Steam Deckan adibidez, jolastu leike FSR laugaz, baina ez doa horren ondo. Orduen FSR hirugaz izango zan. Claro, hemen errendimenduen sartzerakoan, zu esan 4K 60 FPS, baina gero grafikoak, bajuen egoti, ez? Orduan Ja, hori ere egia da. Ah, ez da kontuten hartu behar, hau da marketing kontu bet, besterik barik, eta benetako benchmarkak ikusi arte ba ez dugu jakingo, ez? Zer nolako errendimendu dekon Steam Machine honek. Gero bai dauka arrazoia, eh? Norbaitek esaten dau txatian, hainbat jokalari hardware berdina erabiltzea garatzaileei optimizazioa erreztu egingo dutzela, espero duela. Bai. Ta horrek bai, garbi dagona da, ez, Steam Deckerako eta gero Steam, GabeCube hau esan duzun, gustau jat izena. Hontarako be eukitziak, garatzaileek, probatarako eta garapenerako modeluak hori, ba, oso ondo etorriko jako, ez? Azkenian, frogak hor egin eskerio, badakigu gailu hauetan, ba, azkenian errendimentua txukuntxoagoa izango dala, eta ez ditugula topatuko, behintzat, fallo, hainbeste fallo, hori garbi dago. Hori da, hori da. Gero, bai aipatu behar da, bi Steam Machine modelo egongo direla, baina bakarrik biltegiratzie aldatuko da, alde batetik 512 gigako SSD bat edukiko du merkiek, eta biterako SSD bestiek. Bai aipatu behar da, baitxe, micro SD txartel sarreri eduko dabela, totakeri bat emoten du, baina egiz esan biltegiratzie areagotzeko bidea proposa da. Batez be, Valvek aipatu da gaitxik, Steam Deckan, bo, bai, ikusten Steam Deck edo Steam Machine edo Steam Frame ere aipatuko dugu, gailu bet, eta micro S D-en jokuek instale eskero, micro S D-ek praktikoki, ba, Switcheko kartutxo baten, Hoxe. beste edozein kontsolatako, kartutxo izaeri hartzen dugu, ez? Zuk atatzen duzu gailu hortatik, bestien sartu, eta segituen erabiltzeko, jokatzeko, bertan instaleta dauzen jokuetan jokatzeko aukeri duzu. Pentsamentua aletu izu, ze hoxe komentatzen ni joan, eta aipatzeko gainera, Steam, bueno, hemen kasuan ez daukazu edukiko, zuek Steam Decka daukazute fundakin, honek fundarik ez luke beharko, baino kartutxo motakoak izan ditzazkezu halako, eta gaina S D-ak oso gutxi okupatzen du. Eta pin-pan, aldatuz, ba, jolas katalogo diferentean ibili. Mira, hori oso ondo dago. Bai, eta gainera prezioa oso bajatuta dauke, Hoi da. micro SD txartelak, eta errendimentua nahiko ona da. Osea, ez dago diferentzia, horrenbeste diferentziarik. Micro Batez ere SD-tik joko zaharretan, arrankatu eta hori da. ez. Bai, behintzat claro, ni aspaldi ez dut erabiltzen, baina ba, azkenean biterako disko gogorra ipini notzan Steam Deckari, baina micro S D-ekin hasi nintzen ibiltzen, eta edozein joko mobidu noan, behintzat garai hartan, irten zanean. Bai, nik micro SD erabiltzen dut esklusiboki jokuetarako, eh? Beitu. Eta egitze da, ba, geldo kargetan deuz, eta bar, bale? Baina batez be joku zahartxo hauetarako, emulagailutarako, eske micro SD gozada bat da. Igual kargan igartzen duzu gehiago. Hori da, bai. Eta deskargatzerakoan be bai, claro, bideo duzu, abiadura handiko micro SD batez, ez erretako azken finen, ze bestela ez dugu eusten deskarga abiadura hori. Baina alternatiba politxa da, eta ganera, emote dutxo aukeri, ez? Ba, Steam Machineen igual bere S S D-en instaleta, osea, bai, bere disko gogorrien joku bat instaleta aukin ezkero, micro SD sartu, norra kopiz ez neike, Steamek aukeri emote ditzu, bere menuetan, gero hori beste leku batera eruan, nahiz eta zuri ez izen, beste lagun baten, gailuen be sartu zeike, eta hori izan dutena kartutxo moduen erabili, hori oso ondo dau, eta Valvetek aipatu da, aukera hau askok ez dabe, ez, honetan pentxe bez eitzen, baina eske eitzen dau egiz esan, eta beste erabilera bat emoten dutxo kontsolieri. Edo PC-eri hobeto esan da, ez? Hortaz aparte, ja, bitxikerizetan da apur bete frikadatan sartzen gara. Halako LED zerrenda edo tira moduko bateko eurrien, zelan ez, betikoa, ez? PC Master Race, LED-ak, argizek eta bar. Egize da, baina Baina, ez da exageraua, ez? Ez da Ez, ez, baina, baina holako funtzionalidade nahiko interesgarria dekoz, ba, adibidez, aipatzen da berez, jokuen deskargatarakoan ahal duzula erabili deskarga barra moduen, ez, adierazteko ze puntutan dauen. Gero zuk ahal duzule pertsonalizatu, gauza desberdinek jartzeko, besterik barik, argizen jai bet izeteko, edo, Steam O S-en da Steam Machineen, ba, funtzionalidade desberdinek, aditzera moteko, ez, LED honekaz, orduan nahiko guai. Eta horretaz aparte, bai. Adin batetik, gorakoak egingo dugula kotxe fantastikoko argisa, ez? Eta ja. Hori da, hori da. Baina, bai. S D A zenbateraino beteta daukazun adierazteko. Bai, denbora guztiak geldi hor, hori. Adibidez. Venga, venga. Eta gero bigarren bitxikeritxu da, dekolalako estalkize, askatzeko eta beste batzuk erabiltzeko aukeri eskainiko deskue, berez Steam Machine da halako kubo baltz bat, ez da, nahiko eleganti izango dugu, baina gero itxura desberdinek emoteko estalkizek dagoz, ba, adibidez, egurrezko estalki bat erakutsi dabe, holako grafiti itxureko beste bat, Team Fortress bin bat be ikusten da bideoetan, baina bat hau oso guai dauena, dau aipatzeko modukoa da. Uste dut Steamen prentsa ohar ofizialetan ez dela agertu, baina bideoetan bai, eduki sortzaileen bideoetan bai. Teki presteta halako, tinta elektronika dun pantaila bat dekon estalki bet. Eta egiten dabena da, bertan preste dabena da, ba, C P U-en, G P U-en eta temperaturak eta denbora errealien doaz eguneratzen, ba, tinta digital elektronikoko pantaila horretan, orduen. Oso txulo egiz esan. Ostia, Eta konki bat bezala, baina kanpoan, oso ideia Hori da, bai, bai, bai. Egongo direlako gauzatxo gehiago interesgarriak ikusteko, baina nahiko berezi zentzu horretan. Eta, bueno, bukatzeko, ba, aipatu beharrena, ez? Steam OS ekarko deu, Deck Verified sistemi dagoen moduen, Steam Machine Verified plataformia egongo da, ba, adierazteko Proton bidez ze jokuk, funtzionatzen daben ondo, Steam Machine be ze joku mugitzeko gai dan, ze hor askotan aipatu dugune, Linux erabilko dugu, Steam OS Linuxen oinarrituta dauen sistema eragile da. Ordu Windowseko jokuek, mugitu behar deuz, hor erronkatxu bedekie, baina egize da Proton, bateragarritasun geruzigaz nahiko ondo doazela, ez? Linuxeko bideo joku honek. Orduen, egingo dabena da sistema bat, ba, esateko. Joku honek ondo funtzionatzen deu, edo arazoren badeko, edo ez deu funtzionatzen zuzenien, egize da bera arazoa deko zela, baina orokorren ideia azkar bat edukitzeko oso ondo dago. Eta, oin bai, apur bete zehaztute, zer dan Steam Machine bera, bai aipatu behar da prezisoa. Ezagutu barik gelditzu gara, hau da seguruenik punturik garrantzitsuena, azken finen, bale, da PC bat, oso interesgarri ze, nahiko potenti emoten dugu, behintzat, jokuek normal mugitzeko, 1080ra mugitzeko, ez, esango dugu. Baina, honek danak ez du balio ezertarako bez, oso garesti urtetan badan. Horretarako gura duzu zuk monte, zuk, ez, preste zure PC bat, merki hau, eta listo, ez? Orduen, honegaz jokatu beharko dugu apur bet, Valvek. Gauza desberdinek entzun dugu, alde batetik esaten da kontsolien pareko prezioa merkaturatuko dala, beste batzuk dinoi, Ez dabezela kontsolak kontuten hartu gure, orduen auskalo. Osagaizek ikusitxe be iritzi desberdinek entzun dugu, batzun arabera, ba, 400, 500 euro bueltan baleixo biherko ban, beste batzuk dio ja 700era joango dala, 800era. Bai. Orduen, Zuek ze uste duzue? Nik pentsen nahi dut 500 topi izango dela. Batez be saldu Bai, eh? gure bada, ez hortik gora, uf. Ba, nik ez dut, nik uste dut pixka garestitxo izango dala, baina, baina bai eskaintzen dau. Ez dakit, prezio igualian, 500 eurotan montatu zeikezu holako bat. Ez dakit, elementu ofizialekin lortuko duzun, etaratzea horren beste zuku, eta lortzen baldin baduzu be, holako gauza txukun bat, enkapsulatu bat izango da. Eta baldin bada, ez dakit, niretzat, badauka holako eskaintzen ditu, ez? Gauza batzuk, beste batzuk ez daben eskaintzen. Egia da, hemen badagoela fanboyismo punto bat, eta ez neban esperoko, baina, azkenean, oso ondo eitzen dabil Valve gauzak, nik uste dut, 2021 batetik, demostratu dabela Steam Deck honekin, nola mimatu eta zaindu daben, eta jo, hola jarraitzen baldin badago, aparatu hauekin, ba, benetan, apostu politxa izan leike, ez? Ez dakit zuek, baina jo, nik, nere ordenadores badauzka ja 8-9 urte, eta, begiz jota daukat nik, katxarroa eta hori, ba, egia da, presioan arabera izango da, baina txukuna da. A ber, hemen, Aritzek ez, Aritze simuladoretara ibiltzen da, eta beste potentzia bat behar dau, baina ez dakit, Lander zuk onjokan 970 batekin zabiz, ez? Oker ez Ba, banago. ni hori itxitzeko ze ordenagailu plof izten. Claro, azken Ah, finean bai, gaur egun jokatzeko Steam Deck erabiltze dut, laneko portatila dekot. Orduan, justo nau momentu horretan nun preciso on baten estrenetan baduzu, ni barrure noa. Bestela, Hori da, uf. hori da. Ni be ziurrenik, behintzat, gogo handia dauzkat. Eta ondo irtetzeko be bai, Gertatzen dena da, ez dakit, Estatu Batuetan eta honek 500 euro, pixkat, ez dakit, geratuko die motz nere ustez. Azkenean zu kontutan eduki Steam Decka bere garaian be 400 da piko eurotan saldu zala, prezioak gora egin dabela esango neuke pixkat, ez? Azkenean kontsola be garestiago saltzen dabiz. A ber, 500 hori langa hori geldi dauan, baina ez dakit ba nik. A ber, nik esan da, Damian esan duzun bezala, Steam Machina niretzat ez da makina bat da, ze ordenagailua daukat. Agian esan daiteke, ba, bueno, ordenagailua daukazu, baina telebistarako nahi duzu beste kontsola bezala izan, baina justu telebista metro bat baino gutxiagora dauka, beraz, kable bat botatzea garria da, hortaz ez naiz erabiltzailea. Baina oso ona iruditzen zait, Steam Machine hau, nahiz eta gero prezioa 700 edo 800 euro balio baditu, Ze jende asko beldurra ematen dio askotan ordenagailu bat erosteakoan, muntatzea kostatzen dena, ez asmatzea hardware egokian, eta abar, eta abar. Hemen, jada, jende asko baldin badauka, ordenagailu bat, eta norbaitek esan duena optimizatuta ateratzen badituzte, eta interneten baldin badauzkatzu 1000 bideo erakusten jolasa nola ikusten hor, bakizu zuk erosten duzunean berdin joango zaizula. Hortaz, ez duzu arduratu behar hardwarea aukeratzeaz. Ez duzu arduratu behar montatzeaz. Ordenagailua prezio razonablean, 800 esan dugu garesti. Bueno, ordenagailua montatzea izugarri garestia da gaur egun. Hortaz, nahi 800 ez zait bate garestia iruditzen, Ez, ez, ez. Aipatzen badute 470ra eskola guztietan, baina askotan ibili zaitezkela, nahi ez zait bate garestia iruditzen. Gero gainera Steam, Big Picture imaginatzen ekarriko dula, edo Steam OSA, hau da, edukiko zu kontsolaren interfaz Big Picture bezala. minimo. Ona, interfaz hori edukiko du, ez duna nahi, ba, sistema operatibo PC bat, batekin ibiltzeakin nahi. Hortaz, jo, nahi iruditzen zait arrasatu egin dezakela. Batik bat hori, eske P C-a dalako, unibertso bat super mila milioika kombinazio egin ditzazkezuna, eta estandar bat ekartzea hori oso ona izan daitekela jende batentzat. Eta zuk esan duzuna, Aritz, egongo da bilatzea Steam Machinean nola egingo dut hau. Edukiko dituzu mila tutorial, mila, adibide, dana hortarako sortuko dira aplikazioak. Eta gero, Izango da gozada bat. Eta gero tamaina. Jende guztiak ezin du eduki, hamar, bueno, 10 metro ez, baino metro kubiko bat, bueno, metro kubiko bat ez, baino kriston torrez darra, hau honek balio dizu zeure tokian eukitzeko, baina hain txikia da, oso eramangarria da. Hau eraman dezakezu beste toki batera, pantaila baten jarri, eta, bueno, xakua eta teklatua ber, baina han ere ibili dezakezu. Hortaz, Horrek ere alde jokatuko dio. Gero baina pertsonalizazio puntu hori dauka. Hemen, espero dut Valvek sistema hau irikia jartzea, hau da ez dependitu behar izatea bere diseinutatik bakarrik, baizik eta libre jarri eta jendeek egin zela nahi dunak eta saldu itzala. Eta horrek pila bat lagunduko dizulako baita ere jendeak customizatzen. Tinta elektronikoan kontu hori esan duzuna, Lander, esan ofiziala, teorian. Ez dakit, osea, eske ez dabe berriro erakutsi, eta bestiek be, beste estalki normalak be, ez dabez, salmentan ez ezer erakutsi, ez dakigu zer egongo dan euren denda horretan, ez zelan bideratuko daben, eh? Halan da nik aipatu bot, eta ben norbaitek be, gauza bera esaten deu txatien. Precision aldien kontuten hartu behar dugule, Valven benetako helburua. Valven benetako helburua gailu honekaz da Steameko bideojokoek saltzie. Horretara bideratzie jenti, ez? Eta fidelidade bat bilatzea bai, nire ustez. Bai, claro, gero hori da, azkenien jenti erakartzi eta bertan geratzi, ez? Steamen gaztetan, esango dugu. Eta orduen prest egon leikez, apur bat merki hau jartzera, ez balitz dena merki hau diruek galtzera, gailu bakoitzeko, gero bideojoku pare bat saldu ezkero Steametik hori berreskuratuko badabe. Kontsolak ez den gauza berbera, ez? Igual ez da Switchen adibidie, baina eta Steam Deckak be gauza bera eitzen man. Gehi tirada handiak, eta tirada handiekin merketxuago erosi erako bai. Hori ere importante da. Prezioa ajustatu. Gauza berdina, bai. Asko fabrikatzen baduzu merkeago irtetzen zaizu pieza horiek banaka erostean baino. Akordio oso handiekin ditzazketzu, A M D-rekin kasu honetan, eta merkeago ateratzen zaizu. Hortaz. Ez dut uste bide horretatik joango dizenik bez, eh? Zenbat salduko dabe, bai, hori be. Gitxi, oso gitxi. Steam Decken salmentak ez dakiguz, ofizialak, baina adituen arabera 5 milioi edo salduko bazan, osea, miseri bet. Baina, publiko handiagoa ikusten diot honei Steam Deckak ez daukena baino, eh? Eramangarrizek jende gehiago mugitzen da, eh? Bai, baina PC bat da, montatuta datorrena, eta jolas asko oso ondo mugitu ditzazkena. Hori garbiago ikusten dut. Euskalen konterrian hala eta be ikuste ziren, Steam Deck pila bat ikusi nituen nik, eh? Eta ipinita, nik ez neukan neria, ez, adibidez, nik ez neukan neria, eta ez zeuan han, baina eske beste pila bat ikuste ziren, orduan, badago, ez? Gero baita, evidentemente, hara joaten dan jendearen perfila, bai da, hori izatekoa. Baina, jo, esaten dut, hala eta be, ez, hain gutxi ez da izango. Evidentemente ez dago ez Switch, ez PlayStation baten, beste, baina, bai, neri, bai, ez dakit konpetituko daben tirada horregaitxik, baina, jo, ondo egongo zan. Azkenean PC bidea eurek be, euren burue mugatu dabela, ez? Steam Decka eta Steam Machine da honedanak be printzipioz, nik dakitzatela, ezin, ez dire salduko denda komertzio normalatan. Hau da, bakarrik Steametik digitalki, orduen askoz gitxiago salduko duzu, bai ala bai. Hori, badino barriro, euren helburua da jenti erakartzi Steamera, ekosistema bat sortzea, aldi berien beste fabrikatzaile batzuri be gauza bera eitzera animetie, Steam oso argitaratzen da benien, ja apurka apurka badabiz, ikusi dugu, Lenovo, Asus eta halako gailuek, ja Steam osegaz kaleratzen, zuzenien. Azkenien, horretarako, ez? Bai, ja Steam os badeko, Steam, kontsoli edo gailua bidaltzen duzu momentuen Steamera sartuko zara eta hortik hasiko zara erosten. Azkenien hori da benetako helburu honena danana. Bai, Nik uste dut 400-500 ateratzen badute, 400 merke iruditzen zait, baina 500 baten ateratzen badute, jende batek ordenagailua jada badaukaguna, nik ez dut erosiko, baina daukatenak ere erosingo dutela, jende askok. Sinplebeki telebista alboan jartzeatik eta esateatik begira ordenagailua daukat kontsola bezala funtzionatzen ditena. Bai, eske servidore bat ipintzea nahi bozu, Ez que balio dizu. eurotan ez dago gaizki, eh? Bai, bai. Esaten dut. Bi hartzeko dituzu, bat erabiltzeko eta bestea servidore bezala. Bai, bai, ez dakit. Gogoa daukat ikusteko, ia 2026, hasieran dan, eta ez, aurrerago, baina bueno, gauza honek azkenean bere denbora eramaten dabe. Baina bai, bai. Oso emozionante azkenean iritsi dala Steam Machine hau eta ber, ikusteko gogoakin. Eta igual pasatzen gara hurrengora? Niretzat interesanteena da piezara. Oso ondo, ba bai, bigarren, gailu honetan ni be begiz jota daukat, así que diru asko aurreratu beharko du, badezpada ikusiko dugu nola iritsiko dan. Así kroma Baina, bai. Kroma saldu, a ber, Lenovo Explorer, Windowserako betaurrekoa nahi baldin baditzu norbaitek, negoziatu geinke. Ze, bueno, badakizuen bezala ni Linuxekin nabil, aspaldian ja ez daukat, Bai, esaten da norbait txatean, ez, emozionatzen nabiela eta 5 urte barru Minecraft osoa edukiko dutela etxean, bai. Ba kontuz, norbait, ikusiko dugu, ez, kontua da, badaukatela Lenovo Explorer horrek, ja, Windows ez daukate etxean, eta ez ezin ditut erabili. Orduan, bueno, nik honek saltzen edo saiatuko naiz, eta bigarren gai hau izango zan baita VR kasko batzuk izango ziren. Hain zuzen be, HTC Vive eta Valve Indexen oinordekoak izango zirenak, ez? Steam Frame izena dauke. Eta azkenean die haririk gabeko VR gailu batzuk, Meta Quest 2 eta 3k dauken bezala, ez? Eta ba, niri pentsatzen da kristonetako aziertua, ez? Azkenean falta zan batez be kontutan eukitza, era niretzat joku onena egin dana VR-an era daukela momentuz. Alyx izango zana, Half-Life Alyx, eta bueno, kombo politxa. Snapdragon 8 series prozesadore bat dauka, bideojokoak bere kabuz mugitzeko gai da, bai, Meta Questak egiten duen bezala, hau da, ez daukazu ordenadorera konektatu beharrik jokuak erabiltzeko, Steamos sistema eragile bat be bai dauka, pentsatzen dut adaptatuta, egokituta egongo dala VR gailu honentzako, eta mugitzen ditu jokuak, ba, autonomamente. Egia da, gero ikusiko dugu, konektatzeko aukera be badaukala, baina berak bakarrik funtzionatu leike. Valvetik streamingera zuzendutako VR kaskoak direla aldarrikatu dabe, hau da, hori esan duguna justo, internet sarea alboratu nahi da, baina haririk gabeko adaptadore batekin gure ordenagailu konektatu geinke eta jokua be P C-tik exekutatuta erabili. Baina hori, ez dugu edukiko kablien kontu hori, ze azkenean jokutarako, mugitzeko, makurtzeko, beti askoz txarragoa da. Jarrita jolastea nahi baldin baduzu be, beti oso molestua da, beti dauzkozu kablia gainera lehen behintzat oso astunak izate zien, eta asko hobetuko dau esperientzia. Orduan, bueno, horre azierto handi bat, nire ustez. Egokigailuak hori bai, bi frekuentzia dauzka, irudia eta soinua bialduko ditu P C-tik framera, kalitate garbiagoa lortzeko, eta bestalde baita gure wifi sarera konektatzeko ere balioko dau. Hori da, mm da Meta Questek eta honek azkenean wifi saria erabiltzen dabela, ez? P C-tik kaskotara irudize bidaltzeko. Bai, kasu honetan, hori da dauka hori da. Bai, 6 gigahertzeko banda erabiliko du. Hori da, frekuentzia bat. Hori da, ona, banda hori erabiltzea, ze etxeko wifiak dauzkagunak dia 2,4 gigahertzio eta 5 gigahertziotan. Honek seikoa erabiltzean irudia bidaltzeko, ba, hainbeste interferentzia ez duzu izango, edo gutxi izan beharko zenuke, hori da. Horrek abiadura handiagoak izatea baimentzen dizu, eta hori da egokia. Nik uste dut hori azierto totala izan dala. Ez dakitena eta zalantza egiten dutena, esan dituzun beste quest eta hauek hori daukaten. Esango nuke ezetz. Ez. 6 gigahertziokoa esan dut, 5 gigahertziotik bai, badakit, seikoa esango nuke ezetz. Bai, baina Landerrek esaten dabena, Bostekoa eta wifi-tik, ez izango da. Ez da izango bere propio edukiko dabena konexio hori egiteko hori. 5 gigahertzio wifi bat da, izan ohi da. Bai, horregatik, esaten dut, wifi erabiltzen dabela. Osea, konektatu beharrean zuzenean, dongle batera ero zu konektatzen duzuna ordenagailura zure frekuentzian. Ah, bale, zure routerretik esaten duzu. Hori da, dabilela erabiltzen zure wifia. Eta hori da txarra azkenean, ez? Azkenean zabiz, igual saturatzen wifi hori danerako erabiltzen. En cambio honek egiten dutzuna da, alde batetik bidaltzen dutzu gauza bat, eta gainera konektatu zen internetera bestetik. Eta honek ematen dutzuna da, ba, bi banda bezala edukitzea, eta gainera bat libreago. Ba, puntazo bat. Gero, kontutan eduki pantailak, ez? Pantailak dauzke bi pantaila lau kakuak, oker ez baldin banago, 2160 p-koak bakoitzak. 72 eta 120 hertzio bitarteko tasakin, refresko tasakin. Hala eta be, 144 hertzioko modalitate bat aipatzen da, eta 120 graduko ikuspegia dauka, ez, zabalera. Bueno, nire ustez honek gauzak ni ez naiz oso hertzioen, ba, bereziki salia, baina, claro, pentsatzen dut, V R-tan, oso ondo etorriko dala, ez? Azkenean, ja generazioak oso aurreratuta dare, eta ba, errealismoa ez mariatzeko eta holako gauzetarako be lagunduko dabela, ez? Errealitatera ahalik eta gehien hurbiltziak. Eta, bai, iritsiko da frame controller aginte batzukin, errealitate virtualeko jokuekin erabiltzeko, ba, mando berezi batzuk. Manduak itxura batera ez dauke gauza berezi askorik, ez dakit zuek ikusi duzuen, o, badakizuen zeo esan nien inguruan. Ikusten atzetik ez teki holan ezer benetan berezirik, bai, ba, giro eta honek gauzak, ez, ohiko gauzak, ba, VR aginti dekizenak. Itxura politxe deki, baina hortik aparte, ez dut uste zer benetan berritzailerik dakarrenik. Nire ustez, xumirak izan behar dute eta hori badaukate, eta gero biletzan errekonozimentua ere badaukate, beraz, listo. Mandoan nik uste revoluzio handirik ez dala egin behar. Hori politxa da, adibidez Alyxen biletzak erabili ahal izatea. Eta, bueno, bai da berezia adibidez, Foveated edo Foveated, streaming teknologia, nik lehenengo aldiz hemen entzun dutena, bueno, frameen izar nagusitako bat izango da, izan be, begien mugimendua jarraitzeko ezaugarri berri bat dagola esaten dau Valvek. Orduan, justo ikusten zabiltzana nabarmenduta jakingo dau nola mejoratu, ba, begira zaren puntu hori, ez? Eta orduan lagunduko dotza sistemari, ba, baliabideak aurrezten, azken finean, eta hau nik imaginatzen den gauza bada, baina ingo leukiena da, xehetasunak sartu begira zaren puntu horri, eta bestia, ba, pixkat, gutxiago landu, ez? Orduan, arinduko leuke seguramente prozesua eta ingo leuke zuk ikusten duzuna egotia onduen. Hau da, berez, Meta Questek eta badeki antzeko ezo zer, foveated Ja badauke. Rendering deitzen da. Uste baietz. Baina, Valven ez da guztiz gauza bera, gauza da, bitrate, eta konexioa, ez, haririk gabeko konexio hau hobetzera bideratuta dauen teknologia, ez bakarrik errendimendue, hori da. Oso ondo. Ba, garapen kita be martxan dagoela aipatzen da, gailuaren orrialde ofizialian. Orduan, garatzaileei Steam Framerako bideojokoa prestatzeko laguntza eskaintzeko, ba, gogotsu dare Valvekoa, ba, badakigunez, Valve beti saiatzen da estandarrak ezartzen, ez? Bideojokoetan, ba, Half-Lifeekin eta egin daben bezala, bere jokuekin, ez? Askotan emoten dau gehiago diela, eta ez, baina sandbox bat, eta esaten dabe, ikusi, hau dana egin leike, oin hartu zuek eta egin zerbait, teknologia honekin, ez? Eta gero igual ez dugu hainbeste ikusten, baina ikusten da, ez? Nahi dabela esatea, ikusi zenbat gauza egin leizken, egin jokuak eta nik salduko ditut, ez? Pixkat hortik doia, eta kontutan eduki behar da, ez? Dala enpresa totxo bat, eta, ba, hori dala bere jokua, ikusiko dugu benetan, garatzaileak oraindik apostu egiten daben V R-en alde, egia esan ez da nere ustez, ez danda egin onjokan, ez dakit zela esan mundu honek, V R honek, ondo doiaz, hor dare, ez, ez ikusi ditugu, ba, ez dut PlayStationen aldetik, Meta Questek eta ondo funtzionatu dabe, baina oraindik ez dago, ez danda egin, eta igual ez dago egingo, igual nitxoko gauza bat izango da beti, ikusiko Bai, bai, hor dinozunari Meta Questena arrakasta eduki dabela, eta egiz da, bigarrena kriston arrakasta eduki dabela, baina aurrekoan egon nintzen ikusten apur bet salmenta datuek hirugarrenak, eta ke ba, hirugarrena oso erdi-purdik geratu antza danez, ez da heldu, bigarren alduan beste. Ez que gertatzen dena, hor, nire ustez prezioa be, ez diela gauza garestiak gero, bueno, horretara zara Meta Questek S A be bai, ez? Bai. Baina ez dakit zuek zela ikusten duzuen, baina joan nik esaten dut, ez que erosteko tan garestia erosiko neuke. Baina garestia nahiko garestia da, eta erostia gaiti be, ojo, ez? Ja, Gero eta gero ez erabiltzeko, erabili behar duzu. Nik Orduan, ikusten dutena ez dana badauka langa bat. Generazio batetik bestera salto handirik ez dala egon. Hortaz, horregatik jendeak esaten du itxoin egingo dut oraindik, adibidez, Damian gu bion kasuan bezala lehenago Explorerarekin, itxoin egingo dugu salto bat egon dain. Eta ja nik uste dut Steam, frameak bastanteko saltoa diala gu daukagunetik behintzat. Bai, bai, eta bueno, eta gainera batez be nere kasuan, ez? Ja bestia ezin dutela erabili. Ja, eta nik egia, ez, Windowsen, ze soportea kendu Ah, zion bai, egia da. Windowsen. Baina, osea, egingo da, ez? Bai, bai, atera erabili eta ahal izateko behintzat. komunitateak atera on gauza bat. Vale, bai, bai, kutria da, baina, Bai, bai. bai, arraro izango zen ez izatea. Ados, ados. Ba, bueno, berezitasun nabarmen bat ekartzen dau, VR frame honek, eta izango zen, ba, joku hauentzako, VR bideojokoentzako euskarriakin batera, joko normalak be exekutatzen dituala. Gertatzen dana da, ba, bideo bat, bideoan ez, ikusten dan bezala, pantaila virtual bat agertuko jako, izango basan bezala, ba, telebistako pantaila handi bat, ero zine bat bezala, proiektore handi batekin, eta gu egongo ga barruan, jarritxa, ba, jarritxa, nahi duzun bezala, jolasten, bideojokuan, eta, ba, justo adibidean ikusten da Hades bian nola jolasten daben, pantaila, kurba, ez, batekin, handi batekin. Eta, bueno, hori egia da beste V R-ekin be egitea posible zala, baina, bueno, berak ekartzea ja, zuzenian hori egiteko aukera be, ba, eskertzekoa da. Gero baita, eta aurrerago ikusiko dugu, ez, Landerrek kontatuko dosku gauza bat, baina Snapdragon prozesadoria aipatu dugu, ARM prozesadoria, alegia. Osea, erabiltzen daben prozesadore honek, lortzen dau Proton bateragarritasun geruzakin batera, FEX izeneko emulagailu berrian, joder, ez, a ber, lio egin naiz. Protonen inbertitzen egon zan Steam, ez da, eta garatu zan pila bat. Ba, FEX izeneko emulagailuan baita, ibili die, bai, isili-isilian, ero behintzat gu ez gara enteratu, inbertsioa egiten, Valvekuak, eta Steam OS eta ARM arkitekturak bateratzeko, ba, bide berrixak landu ditue. Orduan, esango geikena da, simple esatearren, mobiletako prozesadoriak erabili leizke oin, Steameko eren jokuak, bai? Hori da. Gutxi gora behera hori da. Azkenean da arkitektura, ordenagailuen arkitektura eta mobilena bateratzea lortu dabe. Orduan, esan leikena da, mugikorretan edo antzeko golako ARM gailutan Steameko bideojokuak exekutatzeko aukera emango dosku honek, eta ba, pentsatu ez, zuen mobilean ia ia Steameko edozein joku behintzat, arkitektura aldetik exekutatzeko aukera edukiko dozu. Ez? Ba, pentsa Protonen bezala funtzionatzen badau, tope izango zan. Hori onjokan ikusin behar da, ez? Nola dabilen, baina emoten da errendimendu aldetik be ez dabela koste handirik suposatzen, eta egia da Snapdragon prozesadoriak oso potentia diela gaur egun. Gaur egungo mobil berri potentiak, ez die txantxa bat. Bai, ikusten dugu, ez, Switcheko emulagailuekaz, eta, osea, broma gitxi, Snapdragonek mugitzen dabenagaz. Igual, honetan apurru sakondu gureko neke, arin-arin, ez? Ze, niri aipatu notxu pasan hastien, osea, honek gure apur eta apurtu izte, lortzen da bizenagaz. Eta zer ekarri aldabenan inguruen be, hausnartzi garrantzitsua dela uste dut. Ze hori aipatu dugu, ez? Ba, Hades 2, adibidez, Steam Frameetan mugitzeko gai dizela, ARM gailu bategaz, ez? Chip txiki bategaz esango dugu, kontsumo bajukoa, talde berien gitxi berotzen dana. Oin artien, ize ezinezkoa zan gauze bat, ez? FEX tresnie zer da berez? Da ARM prozesadoretan, ba, ISA 86, hau da, ba, PC normalatako programak, bideojokuek, emuletako erreminta bat. Ez da Protonen, gauza bera, bai, ez, bide berera jarraitzen dabe eskutik doaz, baina ez da gauza bera. Proton da bateragarritasun geruza bat, berez, nahiko errez, errendimendu kostu handirik barik, ba, Windowseko aplikazioak Winek ez daben moduen, Linuxen erabiltzeko gai da, gaitasun emotu esku, Protonek. Baina, FEX honek eitzen dauena da, emule, ba, ISA 86 arkitekturako programak, jokuek, eta bar, ezta? Orduen. Nivel desberdinean, ez, emulatzen da, gutxi gora behera, esan daike. Hori da, esango gendun, Protonek software mailan, ez, emuletan dabela, bateragarritasun geruza hori, baina, FEX honek hardware eta software bizek batera, ez, emuletan dauzela, irakurtzen da bezala, esango dugu, zentzu batean. Ba hori, diru sartzen egon dira, egiz da beste antzeko proiektu batzuk egon dizela be bai, ba, adibidez Windowsek berak Prism izeneko emulagailu deko be bai, ARM txipetan ISA 86 programak irakurtzeko, baina oso mugatute dau, antza denez Microsoft Surface, Surface gailuetan bakarrik erabileke momentuz, euren Snapdragon ISA txipien bakarrik, ez doa oso ondo, arazo pila emoten deuz, horren, ez jentie nahiko haserre dabil horregaz. Gero beste proiektu batzuk ikusi dugu bai, Game Hub, Game Native, justo horretarako balio dabenak, aipatu duzune Damian, gure Android mugikorretan, Steameko jokuek, mugitzeko gaitasun emoten duzkue programa horrek, baina barriro ez doaz oso ondo, prozesadore zehatz batzuk ez funtzionetan dabe bakarrik, gero joku gitxi mugitzen dabez, eta ba, FEXen helburua izango zan, horreri buelta emotie, hori dana asko hobetzie, eta joku piloa, ez, Windowseko, Linuxeko joku piloa mugitzeko aukera emotie. Azkenean etorri da enpresa handi bat interesatua, ez? Lehen Wine eta crossover be oso ondo zebizten, eta gauza askotarako balio zeben, baina etorri zan, Valve eta apurtu egin zeban. Apurtu egin zeban onerako, ez? Egin zeban, txikitxu, dekonstruidu, ez? Esaten dana. Eta berriz montau, kistonetako dirutza sartuko zeban, pentsatzen dut, Proton, garatu tope, eta azkenean atzetik, lehengo teknologia dago. Baina hobetuta, finduta eta oso txukun ipinita. Eta orduan zuk esaten duzun Game Hub eta Game Native honek, FEXek, itxura danez, ez? Ba, igoko ditu mailaz. Hori da, osea, FEX bera be ez da barriz, eh? 2021 uste dut, bueno, arinotik etorko proiektu, baina Githuben 2021 dekiz lehenengo releasek. Esango dut, denboratxo daroiela, eta Valvek azkenien, ikusingo gazan, da, venga, hemen, sartuko dugu dirue, gure helburuetako bat lortzeko. Nik hemen importante ikustetena da, pixkat haratago joan da gaur aurkezten ditugun hiru gailu hauetatik, FXena bultzatu eta lortzen badu ondo funtzionatzea, Steam sartu ahalko litzateke mugikorra merkatuan, ze agian esan dezaket P C-koa eta kontsoletako baino merkatu oraindik handiagoa izan daitekela. Eta lehena baldin bada iristen daukan famarekin eta gauzak egiten ditun bezalako ondo eginez, rebentatu egin dezake merkatua. Ze bera hartuta konpetentziarik ez luke edukiko. Hortaz. Hori da helburua azkenien, barriro, jentia erakartzi Steamera, kasu honetan ja ez, beste plataforma bateko jentia, ez, mugikorretakoa eta halako beste gailu batzuetakoa. Justo egunotan gabiz ikusten, adibidez, Ein enpresien, ez, gailuek, ba, Odin, Thor eta halako eskuko kontsolak izango zirenak, edo Ayaneo moduko enpresak, ez, horrek hasi dizela erabiltzen, aipatu dut esan Game Hub eta halakoak, ba, justo nahiko modu txukunien, baina arazo pilo bategaz, ba, Hollow Knight Silksong, edo Hades B, Fallout 3 edo New Vegas, halakoak, ba, esango dugu Switch Lite edo PS Vita tamainu, antzeko tamainu dekien gailuetan, ba, Windowseko jokuek mugitzeko Android kontsola bat izen da. Eta, claro, honek ate horrek irekitzen deuz, ba, igual Valvek berak Steam Deck mini bat, edo bardintxo, osea, Ayaneo eta Ein honek be instala ahalko bien FX euren gailuetan Steameko jokuek ondo mugitzeko, osea, ja, merkatuek hor, bueno, iraultza bat esan gendun aurrekoan, ez? Gotxi bera aldatuko da, eta aukera barri piloa irekiko dire, egiz esan. Bai, bai. Dana, ez, Linuxekin, ba, da la hostia. Osea, oin dala 5 urte esaten dozten eri hau, eta ez da sinisten. Apostu ingo neban ezetz, eta ikusi, nun garen. Horixe, Bai, bai. baina, bueno, halan dabe, laburbilduz, ondioko FX tresna horren gaitasunek ez dugu ezagutzen. Errendimendu aldetik dioenez, uste dut Digital Foundry aipatu dela, 10%, 20% aregatu leikela errendimendue, orduen, ba, ez da horren fin, ez? Ba, bueno, ikusko dugu denboregaz, hau gehiago hasi baino ez da hain, baina etorkizunera begire, egiz esan, nahiko zirraragarrize da. Ba, batez be P C-ko jokalarientzat, baina, bueno, mundu guztientzat bai, ez? Bai, bai, bai. Eta gero niri grazia pixkat ditzen doztan, detaile bat, lehenengo komentatu duzu, ez? Steam Deck Verified daukagu, Steam Machine Verified daukagu, eta edukiko dugu Frame Verified, baita, izango dala ez V R-ekin egindako jokoa, baizik eta VR honek, Hades bi hau bezala, mugitzeko gai dien bideojokoak, ba, verifikatzen joango dan, bueno, da plataforma edo, nahi duzun bezala Hori da. tia. Eta 1440p, 90 hertziotan mugitzeko gai da Hades biaren adibide hau, Esaten da probatu da benek. Eta bueno, ba txukun, batez ere kontutan eukitza, ez? Ba, hiru den zabizela jolasten, pantaila handi baten, bueno, ba gauza kuriosoa. Nik hemen stream frame-akin esan duten bezala interes handia daukat, posibleki erosiko dituzte ja Lenovo Explorera ja sartzen ari dira, resoluzioa ja nabaritzen zaio gaur egungorako pixa baxua dala. Nik hemen Valveri bakit gastu handia dala eta igual ez dala oso bideragarria, baina gustora hartuko nituen bi bertsio egotea betaurrekoana. Bat, esan dugun bezala, betaurrekoetan bertan jolasak ejekutatu ditzazkezunak, eta bestea sinpleki dianak ordenagailutik datorren irudia zeiteko. Bigarren hori existituko litzateke, bai ala bai erosiko nuke. Ze prezio asko jaitsiko litzateke prozesamenduka gaitasun hori kenduta. Berriak ikusi beharko dugu eta hauen inguruan preziorik ez dakigu zenbat izangoan. Bai, hau da apur bet, zaila hau, ez da? Steam Machineetan nik nahiko argi dekot, 500 gora behera, 600, ez dakit, hortik bilko da. Ba, Steam Frame honek idari pez, ez, zenbat balizio alda ben egiz esan. Ze, claro, Valve Indexak aurrekoak mila eta piko eurotan estrena ziren, ez? Ez dakit bide bera jarraitzeko asmoa dekien, edo Meta Quest hiruen, ez? Prezisora hurbiltzeko asmoa dekien. Zuek ze- Edo zerbait ikasi daben, ez? Ja. A ber, nik uste dut lehen, index honek eta ziela kriston mobidia ziren. Zeuzken, kabliak alde guztietatik, Eta kanpoko kamera zeuzkan. Bai, bai. Aparato pilo bat zien, kolokatu ja zinen danak alde guztietan. Nik uste dut, hori garestia zan produktu bat luxuzkoa, oso jende gutxik erosi zebana, erosi zebene be, kosta itxe jakuen erabiltzea, ze eske, o daukuzu montatuta gela baten hortarako, Hoi da. ero ze ibili behar zan beti hori etaratzen, ez? En cambio, daukazu bat kable barik, eta egin biozun gauzak jantzi eta laga nun baiten. Kriston aldia dago, nere ustez, Nahiko eroso emoten hardware da aldetik be, bai, Ez, nere osea ustez, hombre, joango die txikitzen eta pixuak kentzen eta hori be, pentsatzen dut. Baina hori, esaten nahi dutena da, neri komentatu doztenak index daukan bate ezagutzen dut, eta Desastre ez dakit erabiltzera iritsi dan, ero zenbat aldiz erabiliko zeban. Baina hori, nik uste dut bera garestia dala be, dalako armatoste erraldoia, esperimentu bat bezala ia, jo, esperantza eukiko neban behintzat prezioa jaistia eta hemen berriz 600 eurotik behera egotia. Nik espero dut lehenauko akatsa ez egitea 1000 eurotan ateratzea bai, eta merkatuaren zati oso txiki bat ematea. Hori lortu zuten horrekin. Ba bueno, azkenengo gailura pasatzen gea. Bai, bai, baina, bai. Ba bueno, Kitai semea aita eta Espiritu Santua osatzeko, ba azkenean aurkeztu dute jada lehenotik bazaukaten produktu baten eboluzioa esan daitekena, azken finean Steam Controller berria aurkeztu baita, zaharra justu hor atzean daukat, nire kasuan, eta bueno, hainbatetan, gaina bereziki Lander gogoratzen dut Telegram taldean, Gamerauntziko Telegram taldean partekatu zitula hainbat filtrazio irudiena zeudenak, eta bai, ba justu mandua hori izaten amaitu du. Hainbat deckak, Steam Decka daukan ezaugarri ekarri ditu mando honetara, orain aipatuko ditugunak, eta mandoak behintzat hasiera batean itxura ona dauka. Adibidez, palankak magnetikoak izan dira, horrek etorkizuneko driftak eta holakoak ekiditen ditu, vibrazioa kalitate handiagokoa, gaur egungo adibidez PlayStation, nik uste PlayStation bostan mandoan vibrazioa dela niretzat onena. Giroskopioa izango du eta bestelako ezaugarriak aipatzen dituzte garatzaileek. Gainera hauek Steam Decka bezala edukiko ditu lau botoi atzealdean guztiz pertsonalizatu ditzazkegunak. Halako makroak eta jarri ahal izateko geure jolasetarako. Gero gainera ekarriko ditu eta Lander hau bi trackpad ekarriko ditu mandoaren erdian, nei honek botatzen dit gehiena atzeraka, ze bat iruditzen zait horrek ergonomian asko afektatuko diola mandoai. Gero ez dakit, ez dut eskuan hartu, baina hasieratetan beldur honi ematen dit. Eta bi, ematen ditena, bestea, analogikoak intzabiltzenean, eskuan palmakin, ze trackpada ikutu eta horren molestatuko te izan. Horregatik lasai, ze Steam Decka moduen palankan ganen diko zuzenin atzamarrak Desaktibatu desaktibatu bai. Ah, bale, bale. Baina, bueno, ergonomiatik iruditzen zait, zea. Baina, bueno, ikusi beharko hori. Azken finean askotan eskuan hartu arte gauza gutxi izan ahal izaten duzu. Eta esan behar da, ergonomian oso ondo egin dabela orain arte Valvek, eh? Bai, bai. Behintzat Steam Deckan kontutan edukitzen baldin badago ergonomian. Egia da, bale, Steam controllerrak eta batez be nik ez, irakurri duzunean bi joystickak eta ya está, ni horrekin. Bai, Ja, aurrekoai hori falta zitzaion. Falta jakon, behintzat, ez dakit ohitxura kontua da, baina bai, nire ustez, trackpada ondo joku batzutarako, baina bi joystickak, uf, ni faltan botatzen ditu. Eta egia da gero mandua hartzen baldin baduzu, normalean bastarretan edukitzen dituzula eskuak, eta erdira ez nintzen sartuko beharrik ez baldin baneukan. Orduan, ziurrenik komodo izango dala pentsatzen dut, eroso izango dala, ikusiko dugu, baina bai, ni ja bi joystickak eukitzean ia lasai geratzen naiz erosterako orduan. Gero, giroskopioena be, aipatu behar da, ni naz oso giroskopio zali, eh? Bet saiatu naz erabiltzen jente dino ikasiz gero kristona dala, baina bai badau histori nahiko, bueno, pasadizetxu bete horratzien, antza denez, Valveko garatzaileetakoa kriston frikiz da giroskopioana, eta Steam Deckan, eta bueno, beste mando batzun, giroskopioan komunitatetan ibiltzen da, ez? Ba, gauzak hobetzeko, eta bueno, topera ibiltzen da. Eta berak ez pan jakin, dabiltzela prestetan bigarren Steam controller hau, Valveko bulego lan egiten dut dana, baina, bueno, ba, proiektu beste batzuk erun bien. Eta enteresan nien, antza denez, bere maiz, beste solairu batera mugitu gara, eskatu eman, beste esan sartu un proiektu honetan, eta elkarlanen ibil dizela topera, giroskopioa hobetzeko, komunitateagaz, bueno, berak entzuten bazen gauzak eta jasotzen ban feedback hori, sartzen, orduen, besterik barik, nahiko bitxikeritxu bet, baina nahiko kuriosoa iruditzen jat, ez? Bueno, bai, emoten dago ez, horrekin dala behintzat, mimatzia, ez? Norbaitek mimatzen baldin badau, proiektuaren zati bat, normalean beti hobeto txu irtengo da. Hori da. Bai. Hori gauza ona die. Eta, bueno, konektibitatea aldetik mandoarentzat Steam Controller Puck izeneko egokigailu batekin estreinatuko da, kontrolailu hau. Azken finean, honek garantizatzen duna, mando inalambriko hauentzat hain garrantzitsua dana, latentzia baxua izatea, ze kalitate handiko konexioa erabiliko baditu katxarroren bitartez. Eta gainera balio izango dizuna da mandoa bere gainean jarri eta kargatzeko. Ze azken finean mandoak lehenokoak ez bezala bateriarekin funtzionatuko baitu. Hortaz, beste bi gailu bezala hemen ez dakigu noiz kaleratuko dan eta ez da preziorik ere. Baina esan dutenez, eta hau ja hirurei aplikatzen zaie, 2026 hasieran merkaturatzea dela ideia hiru gailuek. Beraz, ez zait iruditzen denbora asko pasatu beharko dunik anuntziatzeko bai irteera datak zein prezioak. Hori da. 2026 hasiera bertan dago ja. Hortaz. Bai, asko jota apirila arte, esan gure dabela suposatzen dut, baina Ja. bai. Baina zuek uste duzue ja egongo dala 2026 hasieran edo izango dala igual Steam Deckan estilora lehenengo ipini Erreserbakin, nola, seguraski bai. Bai, erreserbatu diru kopuru txiki baten truke, eta gero joango da iristen, eta rollo hortara, ez? Suposatxe bai, ez dakigu, eh? Igual gauzak aldatu dire, baina bai, nahiko ondo funtzionatu zien aurretik, batez be hasterakoan, ez? Gauza lasai hartzeko, eta gero ja libre itxi dabe gitxi gora bera. Orduan bide bat izan liteke bai, zalantzarik barik. Ba, bueno, ba, impresionantea, eh? Porque kolpera ekarri ditu gauza pila bat, eta nik uste dut guztiola gaitula hiru produktuekin nahiko gogotsu ikusteko. Bai. Eta uste dut PC mundurako bastante importantea izan daitekela eta batik bat jendea erakartzeko PC-ra. Batik bat gainera ikusita bere konpetentzia igual Switch bia ez, baino, bueno, Switch bia bere gauza batzutan gaizki ari dela, prezioana adibidez, jokoena. Baina baita ere PlayStation eta Xbox, bueno, batik bat Xbox dabilela bastarra jotzen eta ez dabila oso ondo. Hortaz, nik uste dut hori ere timing oso onean ekarri dula. Hardware aldetik eta aukera aldetik eta bai Xbox eta PlayStationi kolpea emateko eta Steamen prezio baxu horrekin gailu guzti hauek, ba, Switchai konpetentzia, Switch biei konpetentzia hori egiteko. Hortaz, nik uste dut, kriston gogoa daukat prezioa jakiteko. Batik bat VR-ena, ze besteak ja jubilatzen nahi eta Bai, hori da hori garrantzitsuena jakitzeko nitxosko gailu batzuk izango dizen, oso gitxik erosko dabizenak, edo benetan merkatue eraldatzera etorriko diren. Gero egize da, eurekaz lortuko daben honek beste gailu batzun bidez ben merkatu eraldatzeko aukera dekola, eh? Baina Valvek prezioen arabera gauza asko aldatu leik ez. Bai. Bai, nik uste dut hori falta jaula. Prezioa jakin, eta horrekin ja jakingo dugu zelako, ez, golpia jotzen daben mailan, Valvek. Bueno, eta beste gauza bat be, bueno, ez dakit, honi buruz jarraitzen nahi badugu, ari Ez, ez, Bota, nik uste dut gaur monografikoa eta ixten dugu honekin, Ez, esatera nijoan gaur Valveren monografikoa egin deula, baino agian hurrengo astean, posible dela Valveren monografiko beste Bueno, bat egotea, ba. eta orain Lander datorren albistea oso Hori da. buruarekin. Hori da, ez da hemen, kolpiek abiza aipatzen, merkatura aldatzie, iraultzie, iraultza bat hor, ez? Baina pasan astean aipatu genuen, zurrumurruen artean Half-Life barri baten aukeri egote zela, eta nik oinoko honegaz jarraitu dizuet, ez? Uste dut baietz. Justo hardware sorta hau kaleratu iragarri aurretik, insider batek esaten ban, gaur iragarriko da, dire, gailu barrizek, baina Half-Lifeen entzun dugune, ez da aste honetarako izango, datorren asterako edo hemendik apur baterako izango da. Osea, benetan dabizela garatzen, ez, Half-Life barri bet. Eta horren ostien entzun dugu, kazetarizek, hedabideetako arduradunek eta bar, esaten Valvek ez dauela bukatu, zeozer gehiago dekola esku artien. Orduen igual bai, astion, atzo izan Half-Life bin urteurrena, 19 zen etxi da Half-Life baten urteurrena, orduen zeozer gehiago ikusteko aukerie egon leike, batzuk nahiko serio dekie, barruen, ni pe bai, Nik urte hasieran esan eban Telegrameko taldien, aurten izango zela Silksong, Half-Life barrize eta Bloodborne, Bloodborne ez dugu ikusi zoritxarrez, 10. urteurrena izan da. Hori izan aukerarik errezena justo, ez danetatik, aldatzeko. Baina bai, Half-Life barri bet seguru, eta esan izango ba txarra gailu honekaz batera, ez, estrenetie. Jode. Ba, Ez que ja, salmentetan laguntzeko. ez dakizu, Steam Machinean Half-Life 3 optimizatu egin da hortarako. VR-etan ere erabili dezakezu. Eta baina mandoak ezaugarri berezia dauzka Half-Life 3-ako. Txiri buelta ematen dut, atzera egin. Claro, Zoratzeko, claro. zoratzeko. Joder. Bai. A ber, nik nahiko nuke Half-Life 3 aste honetan anuntziatzea. Ze, asteazkena ostegun da ostial jai hartu ditut. Ja, ematen baiate albiste hori, esan detena txiri buelta ematen dut atzerako. Bai, gero, ja, apur bet zurrumurruaz jarraitu dut, eta bar, dio ye, claro, Deathlock be garatzen dabiz, dala MOBA joku ez, hori ja iragarritxe dau, eta ez dakigu noiz irtengo dan, beta proba aldixegaz dabiz. Baina beste hirugarren joku bet be egongo zala antza danez, hau Tyler McVicker, bueno, Valven inguruko eduki sortzaileek aipatu dugu ez dekola oso argi, baina heldu jako zela gauzatxuek, ba, Team Fortress 3 bat egongo zala be bai. Orduen izango zirela hiru hardware eta hiru software, ez topera. Hau ja bai ez dela sinesten, eh? Beste zer ikusi arte Team Fortress 3 ez dut sinesten. Baina, bueno, politxe izango zan, egiz esan, ez? Hiru horren Ostia, palikazioa apurtzeko. Hola, Ander, Half-Life 3, Team Fortress 3 eta Portal 3. Eta ja... Bueno, hori ja, eta Ez dut esan, baina neukan buruan hori, baina esan dut. Hor bai rebentatze dutela merkatua. Jo. Ez que, joder, Bai, bai. hiru mitikoak. Imagina Portal 3 frame berriekin. Buah. Ostia, Portaleta Bueno, igual, pasatzea... Ufa, hori bai, pixka peligrosoa, Ah, eh? egin beharko dabe, ondo egin beharko dabe. Buah, buah. Ondo egin beharko dabe, hori, Bai. claro, hori ja eren lana da, hori gu jolastu. Bai. Bai. Osea que, bueno, ikusko dugu astion edo laster, behintzat, askok esaten dabe, igual ez da lastion izango, baina 2025erako iragartzi bai espero dala. Osea que, ja, gitxi falta. Bai, bai. Hogeita bosterako edo hogeita seirako. Iragartzi, gero estrene, iragartzea hogeita urte bai. honetan. Bai. Ez dago, ez. Orduen, a ber. Ikusko dugu, dena dara ja zurrumurruek, gure ametsak, baina ikusko dugu. Oso ondo, ba, nik uste dut, azkenean, monografikoa geratu jaula guztiz, eta listo, ez gare beste ezeren zain, oin Valve daukagu buruan, badaukagu pare bat albiste, baina komentatu leizke datorren astean, bestela enteratu nahi baldin baduzue lehenago, seguramente gamerauntsia.eus, webgunean, edukiko duzue aukera, eta, bestela niregaitik, ba, agur, pentsatu oso ondo, komentatu dugun guztiari buruz, mami asko dago, eta nere partez agur, a ber, zuek, esan, Lander eta Aritz. Bai, nire Bai, bai. horixe bera, eh? Datorren astean komentatuko dugu beste gauzatxuek, baina momentuz honegaz gelditzen gara. Hori da. Ale ba, ondo izan. Agur, agur. Agur. Agur, bai.